Goizeko 8:36, pasaden asteburuan alternatibak bere koordinakunde nazionala berritu zuen, datozen hiru urtetarako kide berriez osatuko da alderdiaren zuzendaritza. Gurekin duen justu Josu Estarrona Elizondo koordinakunde horretan izendatu izan dena, egunon Josu? Egunon. Bueno, zer eskeniko dio egoera politikoari koordinakunde berriak? Bueno, ba, eskainiko diona ikusteke dago oraindik, bera proiektu bat mai gainean duelako, egin duen analisi baten ondorioz, testu inguru politikoaz, eta gure txikitasunetik nolabait, bueno, ba, zazpi lagun osatutako koordinakunde berri honek, ba, uste dut ilusioz, ekingo dizkiola, bos, aurrean ditugun erronka potolo hauei, ez? Egon naiz, aldez horretik, naiz irratia entzuten eta bertan ikuste dut oso ondo jasotzen direla, pues zenolako egoeraren aurrean gaude momentu honetan, ez. Aipatu duzu irakurketa egin duzuela ezta bizi ditugun garaia eta zein testu ingurutan ailegatzen dira izendapen berriak, zein irakurketa egiten duzu egungo testu inguru horretaz? Bueno, guk nolabait irakurketa ez apur bat maila global batetik eta egindako irakurketa bat da, baina nolabait gure eragiteko esparruan eta oso ondo definitu eta identifikatu egin ditugu, ez, borrokarako eremu horiek, eta beraz guri asko gustatzen zaigu pues, esatea ez pixkat bizi dugun testu inguru honetan nolabait aldaketa asko izan ditugun aro batetik pasagarela, ez, aro aldaketa batera, nolabait beti hitz egin izan da, ez, paradigma aldaketez, baina bete-betean sartuta gaude, ez, nolabait aro berri batean, eta hori mundu globalizatu honetan, ez, interkonektatu edo interdependiente esan daiteke honetan, ba, nazioarteko pues, irakurketa batetik abiatuta, nolabait hemen ditugun, ez, borrokarako esparru horiek identifikatuta, ba, horre eragitea da edo gure helburua edo gure asmoa. Horien artean nolabait krisi klimatikoa da zalantzarik gabe ziurrenik mehatxu globalik nabarmenena eta horrek dakartzan guztiarekin, ezta? Azkenean hori trantsizio energetiko ekologiko bideago justuago bati ekiteko beharra edo larritasuna hor badugulako, ez, ate joka. Berala sartuko gara bihar bada borroka ere mugetan gehiago sakonduz, baina egiten ari garen ez, egoraren inguruko irakurketa horretan galdetu nahi nizun, nola begiratzen diozuen Ukrainako gerrari, badirudi azken orduotan ez da nola baitere giroa gaiztotu dela, geroxiago behar bada baretu da gehiago egoera, ez dakite zuek nola ari zareten bizitzen azken orduotako gertaerak, aipatu da ez da momentu batean ere hirugarren gerra mundu gerra ere lertzear egon ziteke dela, bueno, badirudi baretu direla, ez dakit, mehatxu horiek, zein irakurketa egiten duzue Ukrainako gerraz? Bueno, ez bakarrik, nik uste dut, ez, posizio antimilitarista pues, batek ematen dizun, ez, konbentzimendu edo kontzientziagatik, baina uste dute nolabait historiak erakutsi duela edo digula, ez, edo zein gatazka edo eskalada militar eta gerra baten aurrean, ba, elkarrizketa eta bide diplomatikoa, ez, izaten dela, ez, pues, bueno, modurik egokiena, ez, hauei aurre egiteko, bestela, normalean hori horrela gauzatzen ez baldin bada, ondorioak neurri ezinak, ez, edo imprevisibleak izan daitezke, eta uste dute atzo gertatutakoa horretatik dago, zeren eta atzo irakurtzen nuen, eta uste dut oso gogo eta interesgarri izan zela, atzo akats Ukrainiarra izan zena, nolabait eta ez, horrek tentsioa jetxe egin duela, pues, etxi akats Errusiarra izan liteke, eta alabalitz, ba, imaginatu ez, zenolako ondorioak, eta gaur bezalako egun batean, non egongo ginateken, eta zertaz, adiko ginateken hitz egiten. Eta beraz, pues bueno, uste dut ere honek gerraren, ez, eta eskala militarren aldeko ba, apostu itxu hori ez, eta arma bidaltzearena, eta eskala militar horretan gora egiteak, pues bueno, ari diren gobernu eta agintariek, ba, nolabait hausnartzera eraman barko lituzkela, pues hori, agintariak, ez, hainbat agintari. Eta, honi dagokionez, nik uste dut, aprobetsatu nahiko nukela hau, pues, jake gerra, Ukrainaz eta kasu honetan, ez, Poloniaz hitz egiten ari garela,
aprobatxatu nahiko nuke ere tartetxo hau ba, gogorarazteko eta salatzeko, ez? Badagoela ere Polonian bertan misila erori zen herrialde horretan euskal kazetari bat gartzelaratuta dagoena, inkomunikatua duela 8 hilabetetik ona, eta nolabait atzo misilarekin gertatu bezala, ba, eskazu honetan ere, ez? Bahitzailea, beste bat izan balitz, ez? Edo atxilotua egongo balitz Errusia. Pablo González kazetaria, ba, ziurrenik, kasu honek izango luken oi hartuna, oso bestelakoa izango litzatekela, eta horregaitik ez nuen aukera galdu nahi, ba, bueno, Pablo Gonzálezen bere alako askatasuna eskatzeko, eta nolabait euskal agintari instituzio eta administrazioei ere, pues hori, deia luzatzeko, ez, pixkat pila jartzeko, zeren hilabete asko badira, ja da, inkomunikatua dagoela euskal kazetari bat eta badirudi pues bueno, ez dagoela herri honetako edo herri honen sati honetako agenda politikoan. Hau guztiak behar bada da dira, ez makropolitikari edo dagozkion gaiak, baina dudarik gabe gure herrian ere badute eragina. Nola usten duzu eragiten duela egoera honek guztiak gurean Euskal Herrian? Bueno, nik uste dute egunerokotasunean, ez? Pairatzen ari garela herritar danok, ez? Bizi ditugun edo bizi dugun inflazio ikaragarri honen aurrean, pues egunerokotasunean eta pairatzen dugu eta oso kontziente gara. Nik uste dut ere zentzu horretan nolabaiteko ziurgabetasuna ere ari dela zabaltzen, ez? Gizarte mailan honek izan ditzakeen ondorioekin. Azken finean, pues hori, honek nolabaiteko pues etxipen sentimendu bat, ez, eragin dezake gizartearengan eta horrek ekarri dezake pues ondorio soziopolitikoekin eta batez ere hori ere nolabait esaten den bezala kaldo de kultibo ez, eskuin muturrarentzaren gorakadarentzat eta ikusten ari gara Europan zehar ere zer nolako eragina izatena duen, zer nolako sarbidea izaten ari duen, baita ere hori klase popularretan eta uste dut hori oso kezkagarria behar duela izan gurea bezalako herri batentzat ere. Egoera nolabait esatearren ez egonkor horretan, ez? Erronka hitza ari zarete aipatzen alderdi politikoak lehentxago esaten zenigun, ez? Hainbat borroka eremu ere identifikatu dituzuela alternatibaren baitan, horietako bat izan daitekeela krisi klimatikoarena, zeintzuk uste duzu direla une honetan Euskal Herriak dituen erronkak, nolabait testu aipatzen dugun moduan testuinguru ez egonkor horretan? Nik uste ezinbestekoa dela heltzea aberastasunaren, ez, sorkuntzaren nolabaiteko eztabaidari hori alde batetik ezin dugu jarraitu ez aurreko eskema berdinetan ikusten ari gara, ez, energia kosteak eta nolabait hainbat industria ere pues hori egoera ezin sostengarri batean eta usten ari dituela, baina baita ere ekin beharko genioke aberastasunaren banaketaren inguruko eztabaida horri, askotan ez fiskalitatean ez nolabait eta laburbiltzen den horri eta betikoek edo batzuek ez dute nahi eta mundu mailan une oro hitz egiten ari den kontu bat izan da, ez dugu lertzen nola hemen hori Araba Bizkaian eta Gipuzkoan behintzat, edo honi dagokionez, ba, nola batzuk ez dute horretaz hitz egin ere nahi izan. Eta honek eraman beharko liguke ere, nolabait, pues hori inbertsio politika, ez, berri baten inguruko eztabaida bati, azkenean, pues bueno, garai ekonomiko berria batean bizi garelako eta ezin dugu izan, ez? Aurreko inbertsio politika berdina hori begibistako kontu bat da. Hain justu gogoratuko dugu larun bat honetan mobilizazioak izango direla, Euskal Herriko Eskubide Sozialen Kartak deituta, bizitzaren garestitzaren aurkako protestak izango dira. Zentzu horretan, PNV-PS bikoaren fiskalitatearen arloan diferentzia nabarmenak dituzuela egiaztatu da, azken egunotan, azken orduotan, ez dago alor honetan gerturatzerik? Gerturaketa bat egon alizateko nolabaiteko borondatea egon beharko litzateke bi aldeetatik, ez da? Eta nik uste dute bakarrik hemen planteatu izan dena, izan da, pues hori, eztabaida hori
eki behar dela modu publiko batean eta modu partekatu batean. Osea, ez gara ez da ari, ez? Zer nolako fiskalitatea izan beharko genuken? Hau da, hori enpresen gaineko zerga zeintzuk izan beharko liratezken, edo ez, pertsonan gaineko zerga zeintzuk izan beharko liratezken, edo el impuesto al patrimonio, edo halakoetan. Baizik eta hori, bakarrik hori da dagoen eskaera, eta hauek berriro ere aurrera, ez, bota dute pilota, eta atxatu nahi izan duten nolabait esanez, pues hori behar dela aurreko, ez, peperekin adostutako zerga erreforma horren inguruko ebaluaketa egin aurretik ezin dela ezer egin, baina eske zerga erreforma horren ebaluaketa daramate egiten 2017. Urtetik, eta claro, tartean gertatu direnak ikusita, ba uste dugu hori ezin dela aitzakia izan benetan eztabaida honi heltzeko. Fiskalitatearena horixe izan da, ez? Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuen negaziak eta horretan mahai gainean jarri duzuen elementu garrantzitsuetako bat EH Bilduren baitan, atzokoan bildu zineten Pedro Azpiazu Ogasun sailburuarekin, momentuz behintzat gaur ikusten dugunagatik posturak oso aldenduta jarraitzen dute. Aztertzen ari gara EH Bilduren baitan zer nolako proposamena, kontraproposamena bidali ziguten, baina egia da ere, bueno, ikusita ere iaz, ez, zer nolako kuantia ekonomikoa eskaini ziguten eta aurten eskainitakoa, ba egia da haien aldetik aurten ba ez dela borondatean ikusten, eta zentzu horretan aztertu beharko da azkenean kuantia ekonomikoa ez delako izaten importanteena, naiz eta horretan zentratu, eta egon daitezkelako hor bestelako elementuak politikoak izan daitezkenak, ere interesgarriak izan daitezkenak, baina gaur gaurkoz ez dago erabakirik hartuta, eta aztertzen ari da koalizioa proposamena, Jaurlaritzak bidalitako kontraproposamena, eta nik uste datozen egunetan jakingo dela zer nolako borondatea dagoen gobernuaren aldetik, benetako hori, edo akordio bat erdiesteko, edo benetan akordio bat ez egoteko. Politika konkreto hauetara etorrita etxe bizitza eskuratzea entzuten ari gara, ez geroz eta zailtasun gehiago direla hori eskuratzeko bide horretan, nola ikusten duzue garatzen ari den etxe bizitza politika? Ba, kezkaz, kezkaz, zeren eta pixkat begirada atzera botako bagenu, nolabait gogorazi behar da 2015-etik ona, behintzat Euskal Autonomia Erkidegoan badagoela etxe bizitza lege bat gaur gaurkoz garatua ez dagoena. 7 urte pasa dira honezkero, horre gobernu honen zati batekin adostutakoa izan zen alderdi sozialistarekin, gero badirudi ere Euzko Alderdi Jeltzaleak nolabait eta balorean jartzen duen lege bat dela, naiz eta bere momentuan kontra egin izana, eta uste dugu ba lege horren garapenarekin nolabait beste egoera batean egongo ginateke, baina berandu goaz. Eta gero planteatu izan diren alternatiba edo planteatu izan diren proposamen guztien aurrean Jaurlaritza honek ezezkoan kokatu da, eta esaterako bide ezberdina planteatu dira nolabait bizi dugun errealitate bati aurre egiteko, esaterako, ez, alokairuen presioei muga jartzeko proposamen guztiei gobernu honek ezezkoa eman die, eta gero entzun behar ditugu ere, ez, pues bueno, sailburuaren aldetik ere, pues horrelako adierazpenak, ez, 800 euroko alokairu bat Donostian, ba hori aurkitu daitekeela, 800 euro, pues hori gutxi balitz bezala ere. Kezka eragin duen beste puntu bat ere bada Osakidetzarena kasu honetan, hemendik minutu gutxira abiatuko den osoko bilkuraren justu, bertako itxarote zerrenda luzeen gaia eramango duzue. Atzokoan entzun genuen Gotzone Sagardui esaten zuzeneko arreta ez dela ordezkatuko, baina teknologia berrien aukerak baliatu egin behar direla. Ez dakit nola ikusten duzuen azken hilabeteotako kudeak eta osasun zerbitzuari dagokionez. Ba, kezka handiz, eta uste dut ere gizarteak eta jendarteak eta ere kezkaz, ez, jarraitzen duela, ba, uste dugulako nolabait eta beti, ez, erreferente izan den Osakidetza zerbitzua herri honetan, dituen profesional esker, ba, nolabait eta erortzen ari dela, eta kontua da
planifikazio falta izugarria egon dela, profesionalek eta urteak zeramatzaten honetaz nolabait abisuak ematen, eta hori heldu gara momentu batera non egoerak eta gainezka egin dion Jaurlaritzari, eta ditugun estadistika eta adierazle guztiak nolabait inoiz baino okerragoak diren, ez? Eta honek duen ondorioekin eta gure egonerakotasunean eta guztiok erabiltzen ditugu normalean horrelako zerbitzuak edo inguruan dugun jendea, eta ikusten ari gara zer nolako bilakaera izaten ari duen, ez? Osasun arretan gure herriaren honetan. Eta nik uste, hori, gaur esan duzun bezala, legebiltzarrean eztabaida ekarri du EH Bildu, laster hasiko den osoko bilkura honetara, eta azkenean hor dekretu batzuk betetzen ez direnak gaur egun, eta hauek beteko balira esatenako egoera hobera egingo luke kontratazioetan, baina baita ere eskaintzen diren beste baliabide batzuk bertan jasotzen direlako dekretu horretan, eta ikusiko dugu zertarako ematen duen. Ba, espero dugu, nik uste dut gobernuak berak ezin duela ukatu eta ez duela ere ukatzen, nolabait eta itxarote zerrendei dagokionez arazo handi bat dutela, eta beraz espero dugu ea aurrera pausurik eman daiteke, hori gu gaur ekarritako ekimenaren ondotik. Espetxe politikari ere begiratu nahiko genioke, jakin dugunez gaur Beatriz Artolazabal sailburua Zubietako espetxearen eraikuntzaren lan horiek ikuskatzera edo bisitatzera joango da gaurko egunean. Hain justu presoen gerturatzea izan da albiste, ez da, aste honetan 20 badira oraindik Espainiar Estatuan espetxeratuta direne presoak, eta atzo bertan jakinarazi zuen Artolazabalek errefusatu egin dituztela zenbait leku aldatze, hori bai, espazio falta edo argudiatuta. Bete da dagoeneko urte bete espetxen eskumena lakuak bereganatu zuenetik, zein da egiten duzuen balantzea? Aurreratu da nahikoa, badago zer aurreratua? Bar, nik uste dute eskumena nolabait eta Jaurlaritzaren esku egonda hori badela, ez, aurrerapen bat, eta azken urteetan eta egindako lan baten ondorio ere badela, alde ezberdinetatik eta egindako lan bat, baina egia da lan asko geratzen dela esaterako eztabaida bat irekitzea ezinbestekoa delako, ez, euskal espetxe ereduen inguruan. Nolabait eskumena jaso egin da, eta baina espetxe eredua bere horretan dirau, eta nik uste hori dela datozen urteetan heldu beharreko erronka, ez? Eta eta ikusten ari gara nolabait egun hauetan topea jo duela ere aurreko eredu horrek, eta kezkagarria da benetan jakitea, ez, zer nolako datuak ditugun eta zenbat jende espetxeratua dugun ego Euskal Herrian. Bueno, ez genizuke denbora gehiago kendu nahi, baina behar bada ikuspegi baikorragoarekin amaitzeko ez genuke ahaztu nahi bihar abiatuko dela Euskaraldia, ariketa sozial zabal hori, eta oso aste berezian egingo du gainera Irulegiko eskuaren albisteare izan dugulako aste honetan nagusi. Ez dakit alternatibatik nola begiratu diozuen albiste horri. Nik uste dute ilusioz, ez? Uste dute Euskal Herri mailean eta Euskal Herritik kanpo ere horrelako aurkikuntza baten aurrean beti ere, beste horizonte batzuk, ez, irekitzen direla, eta uste dut hori Euskaraldiaren atarian ondo dagoela aurkikuntza ere, baina ere hori gogorarazi behar da, Euskarak azken aldian eta ez jasotzen ari den erasoaldiak eta kezkagarriak direla, batez ere epaitegien aldetik, baina ez bakarrik, eta uste dut badagoela, ez, urte honetan naiz eta modu puntualean izan, badagoela nolabaiteko euskararen erabilerako ilusio puntu bat, eta behintzat eremu ez hain euskaldunetan euskararen erabilera baxuagoa dena. Badago jendea eta sorpresak izaten dira egunerokotasunean, normalean hitz egiten ez duzun jendearekin eta euskaraz aritu ahal izateko, eta zuk diozun bezala Irulegiko aurkikuntzak ere zentzu horretan nolabait lagundu dezala, ez, bide horretan, euskararen erabileraren bide horretan. Bueno, hala espero dugu guk ere, bai. Josu Estarrona, eskertzen dizugu izugarri gaur Naiz Irratian egoteagatik. Beste bat arte.
Vale, mi esker zuei.